Gaur gurekin dugu hautatu taldea Eusko Dance txapelketaren irabazleak dira. Gurekin daude Adei, Leire eta Iraitz, hori da. Zer moduz, ongi? Ongi. A ber, Eusko Dance txapelketaren irabazleak izan zineten, zer moduz esperientzia, zer moduz hoi guztia, konta idazue? Esperientzia polita eta orain ari gara gira bat egiten eta ondo. Aizu, berin irabazi zute txapelketa ezagun egin zarete, baina aurretik ere musika egiten zenuten, ez da? Hau ez da izan zuen hasiera, esan diet, leheno zertxo bete egin dezute, ez da? Konta idazue? Bueno, ni kantua ikasten egon naiz 3 urte, eta bueno, kontzertu txiki batzuk ere eman diteu, eta bueno, gero Eusko Dancea presentatu ginean, da bueno, hementxe gaude. Eta nola hasi zinaten zen, musika elektronikoa ez da igual, Euskal Herrian asko pasatzen da igual errok taldeak ditugula, gitarra jozola batek, besteak bateria, baina das musika eta kitaz berdina da, nola itezute? Hau da, zuek hasi zineten horretan gabiarekin musika egiten eta batean ikartu zineten, nola izan zen kontua? Casting bat egin genuen eta nik uste dut ez zen hasieran gure estiloa, baina gero saiatu ginen eta atera da eta ondo. Eta gainera udaran musika oso ondo era. Bai. Bai, ez kontzuten da. Jenda gustukoa dauka, bai. Kontzertuak egin dituzuen, nola? Euskal Herriak orokorrean musikaz, dance musika euskaraz gutxi egiten da? Bueno, jende asko, ume asko eta, bueno, ondo. Ez dut ligatzeko eta baino, hobeto ez da? Ezagunak izan da, telebizan aterata, gehiago ligatzen da. Nola? Gehiago ligatzen da, ospetsu izan da. Ke ba? Deuse? Ke ba. Baina zu dantzariak zarete, dantzatzen jakingo ez dute, zakit diskoteka batera jun, bertan. Baina diskoteketan gu dantzatu gutxi. Bai. Bakarrik kontzertuetan. Aizue, gauza, zer esango zerniekete Euskaldunei, oso gaizki dantzatzen omen dutela. Hoi egia da? Bueno. Pixkak egin animatzeko da. Kontzertuetan. Kontzertuetan, barinen bat. Aizu, abeslarikia, zer emakume puska, Bai. Esan. Ongi ez da? Oso ondo dantzatzen. Gauza bat, nik egin nahi dut, zueko batean topatzen zarete eszenatoki baten aurrean zaudetela, jende pilo bat, lehenengo aldia da, ordurik, suposatzeet, nola izan zen lehenengo eguna? Lehenengo eguna zarautzen izan zen, eta oso jende asko. Karagarria. Jende pilo bat zegoen, zergatik Malekoian dantzatu genuen, eta jendea pasatzen zuen, ordu on bat zen, eta jende pilo bat zegoen, eta urduri, zergatik lehenengoa zen, eta gainera jende asko eta hori. Aizu, garen disko berriarekin zer moduz? Ondo. Abera bestiak gustatzen, niri gustatzen ezkita bestiak, eta bueno, dantzatzera eta bera, Kantatzera. Aizue, webgune bat badakazute, jendeak ikusuneko baldu zuen bideoren bat, musikan usatu beharko litzateke. MySpace badakagu, hautatu da gure taldea, eta gero euskodance.com ere. Aizue, abrea jarraitu horretikan, hautatu izen bitxia benetan. Badauka horre jolas bat, hitzitu jolas bat, baina ez duk badakazute tatuai beresiren bat. Bai, beraiek daukate... zuek, bakazutera. Nik bai oinan badaka tatuaje bat. Bai. Eta, bueno... Zein uratu zaion izena? Guztien artean, nola casting bat egin zuen, jendeak... Puedes hablar en castellano. Vale. Vale, pues hicieron un casting. Entonces, como fuimos los elegidos, y eso, pues hicimos un juego de palabras de elegidos, tatuaje. Está guai, eso. Guai. Aizue, kontzertuak egin dituzue, izango zut anekdotaren bat, kontatzeko, polita. No. Konta batzoko, bai. Pues que hay, gaztelean. Cuéntame del idioma que quieras, somos políglotas. Que ayer, no sé, me fue muy gracioso porque somos las bailarinas y nos dijeron que a ver si éramos hermanas y... no sé. Bueno, una idea tenéis las dos, Bueno, ya nos lo han dicho, nosotras no lo vemos, pero... Y a ver si nos conocemos de hace mucho y no. Y también, porque hay tan buen rollo que... Pero no. Entre los tres, no solo entre nosotros. Sí, nada. Pero no se ha imaginado, pero... ¿Os conocéis desde hace poco, además? Sí, desde mayo, y parece que nos conocemos desde hace bastante. Eta ja farrak egin dituzu eta ikarrekin. Queda una pendiente. Oindik anez? Es que somos responsables. Zer, anda ya. Claro, damos todo en el concierto y luego ya, pues a la cama. Zenbat urte dituzue? 19. 19 eta 20. Eta 19 urterekin responsabliak. Ondo ikusi da hori. Ez? Kontzertua bukatu ondoren ja oso nekatuak gaude eta dantzatzeko prest, no.
baina ja prestatu... Esan nahi, zakit igual kontzertu baten ostean ez, baina... Bai, agian bai. Larun bat. Zumaian dakagu Zumaian larun botako dugu, batean, bai. eta Zumaian geldituko gea gero. Herri polit bada. Aizue, ahotsa zendu beharko ez dute ez? Zu farrak ingo dituzu ez dakita, zure lagunekin ez, baina aparte zure kuadrillakin eta Bai. zera farrak egiten. Bai, pixka. Ahotsa gehiago santzen aldezu orain abeslari izan da, o berdin? Zaindu berko nun, baina, bueno, ez dut asko zaindu. Baina, bueno, gehiago zaindu berko nun, berez. Eta hola, trikimailuren bat ahotsa mantentzeko? Dago, trikimailu, sin más, eh? Ez. Lau kalimotxo eta hurrengo mugimendu baldin badaka eta hau eta bestela. Bai, bai. Ez da. Aizu, amazte horretik hurrengo kontzertuak noiz izango dira. Larun bat honetan, Zumaian, herria. eta gero Eta Hernanin, lauan, ostirala lau, Bai. eta larun batea 5 ordizian. Eta Donostia etortzeko asmorik? Ja Egon izan gara gara. Donostia. Bai, baina berriz, esan nahi dut. Nagusia. Nintzen egun Ez takuteko asmoa dauke, eta Ah, horregatik esan Ez ditu dut ez. uste, Ez. hombre. Donostiko snapkian satu behar dugu ere bai, abestu. Laizte, ez Bai. dakien. Eta sinatu. Bai. Bueno, ba, animo zuen kontzertokin, animo zuen musikarekin. Eta benetan, Esker. ondo topatzen da batzutan, musika ezberdin aurkitzea, roka badirudi Euskal Herriko musikaren monopolioa dakala. Ondo dago roka baita, baina ez dakit dance musika ere Aldatzeko sartzea ez dago pixka. eski. Eskerrik asko gurekin egotagatik, gu Eskerrik asko. publizitatea goaz eta orain txegatoz berri, Trackage Powerren.